Nereño, jantzi. Jantzita nago. Lagundu jantzten. Nola nahi duzu jantztea? Dendari? Dendaria izango zara? Bai, Janirerekin eta Unairekin dendarietan jolastuko naiz. Andereño, mesedez, lagundu janzten. Zer izango zara zu? Ni eroslea izango naiz. Poltsa bat beharko duzu. Etxean gurpilduna erabiltzen dugu. Janire, erosketak egitera zoaz? Bai, Erositakoak non eramango dituzu? trizikloko saskian, ez duzu ikusi? Zer erosiko duzu? Gozokiak, galletak, galletekin. Gozokiak, gozokiekin. Fruitu guztiak elkarrekin. Gazta guztiak elkarrekin. Galleta bat nahi dut. Kaixo esan behar didazu, ez dakizu jolasten ala. Kaixo, olatz, galleta bat nahi dut. Orain dendaria nauzu. Eta nire izena ez da Olatz, Julene baizik. Eta zuk ez duzu hartu behar, baizik eta nik eman behar dizut. Tira, besterik nahi duzu? Ez, eskerrik asko, agur. Baina ez didazu ordaindu, ezin zaitezke joan. Unai, ordaindu egin behar didazu. Baina nik ez dut dirurik. Erosleek ordaindu egin dute, ezin duzu nahi duzuna hartu eta ospa egin. Orduan torizu galleta, nik dirurik ez dut eta. Andereñoari eskatu, nik ez dut galleta hau ezertarako nahi. Jaten hasiz gero, ordaindu egin behar duzu. Zenbat da? Txanpon bat. Torizu. Eskerrik asko, agur. Besterik nahi duzu? Ez, ordea, zuk atzerakoak itzuli behar dizkidazu. Zergatik? Nire gurasoei dendan beti itzultzen dizkiete atzerakoak. Egia, nire gurasoei ere bai. Baina zuk doia eman didazu. Galdeiozu Andereñoari. Andereño! Andereño! Ikusiko duzu nola arrazoi dudan. Zer nahi duzue? Olatzek ez dit bada dirua itzuli nahi. Ez daki dendarietan jolasten. Unaik arrazoi du, ez dio dirurik itzuli nahi. Eta zergatik itzuli behar dio? Zeren dendetan beti horrela egiten baitute. Galletak zenbat balio du? Txanpon bat, Eta zenbat txanpon eman dizkiozu? bat, Kitxo gaude, eta ez dizut ezer zor. Nork aldatu ditu? Gozokiak gozokiekin, galletak galletekin, eta fruituak fruituekin jarri behar dira. Olatz, piruleta bat nahi dut. orain Julene du izena. Julene, piruleta bat emango didazu? Zerezkoa? Limoizkoa? Zenbat da? Txanpon bi. Ondo da, eskerrik asko. Ez horregatik, agur, agur. Orain dendaria izan nahi dut. Eta nik trizikloa nahi dut. Janire, utzi dazu trizikloa. Baina nik ere nahi dut, oso gutxi ibili naiz. Baina nik ez dut bat ere erabili. Eramango zaitut, igo zaitez. Brum, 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 brum. Nora joan nahi duzu? Brum, brum, dendara, brum, brum, guazen dendara. Brum, brum, Alizi, kontuz. Nora zoazte horren azkar? Dara guaz. Brum, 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 brum. Geldi, brum, brum, brum. Kaixo, Kaixo, kaixo. zer nahi duzu, Baloia. Baloia, ez dut baloirik. Baloiarekin jolastu nahi dugu. Zuk ez duzu?
Hemen duzue baloia, gustokoa duzue? Bai? Zenbat balio du? 3 txanpon. Zeri? Eskerrik asko. Ez horregatik. Agur? Agur. Nora zoazte? Brum, brum, baratzera. Brum, Zertara? brum, brum. Baloiarekin jolastera. Brum. Bazatoz gurekin jolastera. Brum, brum, Bai. brum, brum, brum. Brum, brum, brum. Brum, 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 brum. brum.